23 minutu goizeko 9ak izateko eta gaur faktorian gonbidatu Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusia. Otegi jauna, egunon. Egunon. Aipatzen ari gara gaur goizean, astebete garraiolaria greban hasi zirenetik, garraiolari denak ez, baina garraiolari batzuk ari dira hori greba hori jarraitzen, baina hornidura katean ikusten ari dira dagoeneko lehen arazo batzuk. Arazo konplexuago baten adierazle bada ziurrenik, ze konponbide ikusten diozuzuko ni? Bueno, nik uste dut zer ikusia daukala energiaren kostearekin eta gasolinaren kostearekin eta barrarekin, ez? Eta hori bazetorren prezio altuetan, azkenengo hilabete luzeetan, eta orain Ukraina eta Rusiaren arteko liskar honekin, inbasioarekin, ez? Ukrainaren inbasioarekin, ba, ez bakarrik horretan, baizik eta materia prima batzuetan, ez zerealetan, eta bar, prezien igoera dakar, ez? Honek alde batetik erakusten digu mundua, Europa barne, globalizatutako eremu badela, eta gure produkzioa, garai batean, egon zen tendentzia bat, nolabait ere produkzioa kanpora ateratzeko, merkeagoa zirelako. Eta haren konturatzen gera, katea usten denean, edo zintokitan munduan, guri nolabaiteko ondoriak sortzen dizkigula, ez? Orduan, ongi etorria kapitalismo globalizatura. Honek dira beraien onurak eta beraien kalteak, eta zentzu horretan esan behar dugu, ba, kalteak gero eta nabarmenagoak izango dira. Eta lotuak egongo direla Rusia eta Ukraineren arteko gerra inbasio honetan zenba luzatzen dan, zen motatako evoluzioa duen, eta bar. Baina gaur entzun dut Mercedes eta Volkswagen, ego Euskal Herriko enpresarik handienak, geldituak daudela, bere garaian mikrotxiparekin egon ziren arazoak, eta horrek esan nahi du mundua antolatua dagoen bezala, edozein tokitan katea apurtzen denean, horrek mundu osoari, mundu garatuari, nolabait ere ondoriak ekartzen diola, ez? Eta zentzu horretan pentsatu beharko duguna da ea noizbait egiten dugun hausnarketa sakon bat gure produkzio eredutaz eta gure konsumo eredutaz. Bai Ukrainakoak eta Ukrainako gerra horretan berehala sakonduko dugu, baina eta gero aipatuko dugu baita ere Saharako egoera, baina biek dute derivatu energetiko bai. Energetiko hori, ezta? Transizio energetiko betean atzerriko gasarekiko dependentzia agerian geratzen da, baina aldi berean berriztagarrietatik lor daiteken energia kopurua ikusten da ziurrenik gaur egungo kontsumo mailari bai industria mailan eta bai etxeetan, bai. Eusteko ez dela nahikoa izango. Testuinguru horretan zerk behar du izan estrategiko? Ze bide jorratu behar da? Nik uste dut energiaren prezioari dagokionez mundu guztia badatorrela gauza batean, eta da pul horretatik gasa atera egin behar dela. Zatik azkenean, baitu, jendeak oso errazulartzeko moduan azalduko dut, ez? Gasaren pula prezio jartzen du norrek, menu bat eskintzen dizu, ez? Eguneroko menu bat, 12 eurotan. Baina esate izuna da, bero, azken platera angulak dira. Eta beraz, 12 izan beharrean 120 dira. Zergaitik, azkenean dena ordaintzen delako angulan preziotan. Hori da pula. Hortik zer egin behar da? Gasatera. Gasateratzen balin bada, prezioa jisten da. Orain entzuten ari gara, 180 eurotan jarriko dela prezio hori. Bueno, nik aukera izan dut elektrointensiboak diren enpresarioekin, edo enpresa dituzten enpresarekin hitz egiteko, eta zate dutena da, 180 eurotan mantentzen baldin badare, kontxo, 400 baino hobeagoa dela, baina ez dela kompetitibitatea mantenduko. Eta prezio egon behar dela 40-50 eurotan. Eta beraz, hori da egin behar dena. Eta bigarrenik, alternatiba energetikoak egon badaude renovablekin. Arazo badaukau, eta da horretarako materia prima pila bat behar direla, eta agian ez daude, beraz, argi dagoena da, prezioari dagokionez eta etorkizunari dagokionez, gasarena atera behar dela pul energetikotik, eta gero energia alternatiboaren aldeko apustu egin behar dela. Baina badago hirugarren gauza bat egin beharrekoa, eta da, konsumo ereduak aldatu egin behar ditugu. Eta hori dagokigu ez bakarrik jendarte individualari, baizik eta politika publikoi. Hau da, hau ez da bakarrik konpontzen energia alternatiboekin. Hau konpontzen da baita ere, jendarteak konturatzen denean, insosteniblea dela mantentzen dugun garapen konsumista hau eta zentzu horretan beste motatako eredu konsumo eredu eta produkzio eredura joan behar garela. Ukrainako gerrak eragindu neurri handi batean erregaien garestitze hori, Rusiak Ukraina inbaditazuela hilabete beteko da aste honetan, segitzen duten negoziazioek, baina
eraso gordinek ere bai, ze bilakaera aurre ikusten diozu, hirugarren mundu gerra baten hotsak ikusten dituenik ere bada, zuk horrelakorik baztertzen duzu edo ez? Nik uste dut jendeak, guk batzarrak egiten ditugunean eta jendearekin hitz egiten dugunean, eta hor aprobetsatuko dut, milaka pertsonekin aukera dukala hitz egiteko, gauza bat esaten dugu, saiatzen gera jendeari tresnak ematen mundua irakurtzeko, ez? Eta azken batzarretan esaten dugu, bueno, munduaren gida bat pasatuko dizugu. Munduan kontestu bat dago momentu honetan, eta da kontuan hartu beharrekoa. Lehen aldiz historian gauza bat gertatuko da. Eta da potentzia hegemonikoa, ekonomikoa, hau da, indartsuena izango dena ekonomikoki Txina izango da, eta nolabait ere indar militar handiena eukiko duen herrialdea Estatu Batuak izango dira. Hori ez da sekulan gertatu, zeratik beti ere normalean indar militar hegemonikoa, indar ekonomiko hegemonikoa izan da. Ta hor dago gauza askoren iturria. Hau da, hemen badago leia bat munduan nun agintzen, nork agintzen duenen inguruan. Nik uste dut, eta guk horren aldeko apustein dugu, guk salatu egin dugu inbazioa, guk inbazioen aurkakoa gera, eta zentzu berean esan duguna da, mai batean konpondu beharreko arazo politiko eta ziurtasun arazo baten aurrean gaudela. Eta zentzu horretan gu negoziazio eta diplomaziaren aldeko apustu egiten dugula. Hori da gure planteamentua. Gerra luzatzen baldin bada, ondorio ekonomiko eta sozialak ere luzatuko dira, ez bakarrik Europarrentzat, baizik eta baita ere Ukrainiar herriarentzat eta Rusiar herriarentzat. Azken finean, herriek dire sufritzen dituztenak alako gauzak, ez? Orduan, egiten dugun planteamentua da, honen aurrean zein behar da, irmoki salatu Rusiak egiten ari dena. Baina aldi berean esan, hau mai politiko, diplomatiko batean konpondu behar da, bestela gerra luzatuko da, horrek hildako gehiago ekarriko ditu, bi aldetan, horrek sufrikario gehiago ekarriko ditu bi aldetan, eta horrek eragin ekonomiko, sozial, larriak ekarriko ditu munduan eta Europan. Gehien bat Europan, eh? Ukrainari armak ez bidaltzea defendatu duzu, eh? Bai. Bide diplomatikoen aldeko bai. Apostuan sakontzea, baina gerra gertatzen ari da. Bai. Errusia erasoak jotzen ari da. Ez baldin bazaio armarik bidaltzen Ukrainari, ez da babesgabe egoera areagotzen? Bueno, nik uste dut alde batetik esan behar dela, herri guztiek badutela bere burua defendatzeko eskubidea. Batzuk bakarrik batzuentzat iragartzen dute hori, guk esaten dugu ez, noski herri guztiek daukate bere burua defendatzeko eskubide osoa. Ematen du Ukrainar herriak horren aldeko apustu egin dula eta bere burua defendatzeko presa saldu dela. Guk armak eramataren politikaren inguruan bi gauza esaten ditugu. Norbaitek usten du bat, armak eramate horrekin gerra horren kursoa aldatuko denik, eta posible dela Rusiara armada gainditzea, ukuste dugu ezetz. Desbentaja ikaragarria dagolako. Beraz, armak ekartzea zer ekarriko du. Bi aukera daude. Bata da, luzatzea ziur gatazka armatua, eta bigarrena, imaginatu dezagun, horrek ekartzen duela Errusiara armadaren enpantanatzea Ukrainian. Ze uste dugu egingo dula Rusiara armadak hori gertatzen baldin bada. Orduan, izan gaitezen horretan, serioak eta rigorearekin hitz egin dezagun gauza honetaz. Hemen entzuten denean esaten armak bidali behar dira eta Putin gelditu behar da, ados gaude, baina horren atzean zer da egiten den planteamendua. Estatu Batua lideratutako koalizio batek potentzia nuklear bati gerra egitea, badakigu zer esan nahi du horrek. Horrekin esan nahi duguna da, izan gaitezen arinkeriri gabeko jende eta arduratsuak gauzak hitz egiterakoan zentzu komunarekin eta ardurarekin hitz egiteko. Hemen ez da txantxa gertatzen ari dena. Rusia potentzia nuklear bat da. Baditu 6.000 ojiba nuklear. Mundua pikutara bidali dezake 72 ordutan. Ordun, horren aurrean mundu guztia tentatu behar du bere eta gehien bat zuhurtziarekin jokatu behar du. Da. Putin aurkakoa gera noski. Putin ez da ezkerrekoa. Putin eskuinekoa da. Sovietar Batasuna privatizatu zuenetariko bat. Inbazio imperialista bat eta hitz egiten ari gara. Baina potentzia nuklear bada. Eta orduan, guk argi daukaguna da, armak beharrean ez da hobe minkseko, bere garaian minksen lortutako akordioetara bueltatzea. Edo
orain eguneratu akordio hoiek eta akordio hoiek eguneratuak nolabait ere irtenbide diplomatikoa ematea inbasioari, ba gu horren aldekoa gara. Nola hartu dituzue Eusko Alderdi Jeltzalearen adierazpenak esan ez Putinen aldeko jarreran zaudetela eta OTANen aurkako jarrera obsesiboa daukazuela? Umorearekin. Guke toki guztietan salatu egin dugulako inbazio hori. Eta gero konturatzen gera badala, jende bat beti asarre dagoela, eta beti nahi duela ez tabai da, lehen aipatutako terminetan egin beharrean lokatzetan egitea, eta gu ez gera horretan sartuko inondik inorez. Bakarrik gogorapen bat, herri honek, Euskal Herriak, eta hemen asko hitz egiten dute Euskal Herriaren borondateaz, herri honek OTANi ezetz esan zion, demokratikoki. Eta beraz, herri honek, demokratikoki erabakizun, ez zuela nahi egon OTANen. Ez da gure obsesioa, da herri honen erabakia. Eta batzuk, argitu beharko luketena da, erabaki hori respetatzen duten, ero ez. Baina gu ez gera Putin zalea. Alderantziz, Putin privatizatzaile sutsua izan du da. Esaten denean, Putinen ondokak oligarka dira. Oligarka dira, bere garaian, Sovietar Batasuna privatizatu zutenean, erosi zituztelako ba, saldo prezioetan, gasa, petroleoa, eta barra. Eta horregatik egin dira beratz. Horregatik, hoiek, ez dira ezkerrekoak, gu, ez gera Putinen aldekoak inondik inolarez, guk, salatu egiten dugu irmoki inbazioa. Alata ere, esaten duguna da, horri, aurre egin behar zaio, termino negoziatu eta diplomatikoetan ez gerrarekin. Azken egunotan zer esana eman duen bestea, Mendebaldeko Saharako egoera da, eta horren aurrean, Espainiako gobernuak erakutsi duen jarrera berria. Marokok planteatutako autonomia ontzat emanez. Algeria ere asaldatuta azaldu da mugimendu honekin, aldiz Marokorekin hartu emanak normaltzeko bidean jarri dira, berriz ere bueltan Madrilera Marokoren enbaixadorea. Batetik, ze irakurketa egiten duzu, eta bestetik, zergatik uste duzu Sánchezek orain hartu duela erabakia? Nik uste dut orain hartu duela erabakia, agian, hipotesi bada, ez? Bada, pentsatzen duenik, Espainiar Estadua bilakatu daitekela plataforma oso estrategikoa gasarentzat, Europa osorentzat. Eta orduan agian, Sánchezek erabaki du irabazlekin lerrokatzea. Marrokosekin baino, Estatu Batuekin, Alemaniakin eta Frantziarekin. Eta horretarako zein du, herri bat sakrifikatu. Inongo miramenturik gabe, ez? Eta horrek frogatu egiten duna da, behin eta berriro, Mendebaldean dagoen hipokresia. Momentu honetan, erabaki horrek esan nahi duena da, Sahara saldo egiten dela, herri bat saldo egiten dela, nazioartean hartutako erabakiak eta nazio batuetan hartutako erabakiak ez direla respetatzen, eta Marrokosen aldeko apustu egiten dula, ez? Zerraitik orain, seguraski norbaitek esan diolako, gasaren afera horretan, Estado Espainola izan daitekela plataforma bat, oso importantea etorkizunean Europa osoari, nola betere gasa saltzeko, agian pentsatzen dutelako, Errusiar gasa, nola betere prescindible izan daitekela, ez dakitzen baden borran, ez? Guk horren aldean, argi daukaguna da, alde batetik guk Saharaui herriarekin bakatu zela, Saharak autodeterminazio eskubidearen jabe den herri bada, Euskal Herria bezala. Eta beraz, guk ikusten dugu hori dela irtenbidea. Eta azkenik gure posizioaren laburpena egiteko gauza bat esango nuke. Ezker independentista euskalduna bat egingo du Saharaui herriarekin ezen izan da hartzen duen erabakia. Guk beti babestuko ditugu. Honek bazaramatzate birplanteatzera Espainiako gobernuarekin harremanak? Printzipioz erabaki honek sortzen dituena da kontraesanak, ez? Eta egin duguna da lehenik eta behin eskatu presidentearen konparezentzia kongresuan, ez? Azaldu dezan zerraitik hartu duen erabaki hau, ez? Baina ez da bakarrik hau, nik uste dut azken armak bidaltzearena adibidez Ukrainara eta gero, bueno, hizkuntza oso belikosoa planteatzen ari da. Gobernuaren buruak horrek sortzen ditu arazoa Podemosekin ere bai, eta beraz hor badago liskar bat, ez? Baina bueno, guzu urtzearekin jokatu nahi dugu, ez? Desadostasuna dira puntu hauetan, bai. Lan erreformarekin ere agerikoa izan da, zuekin agerian utzi zuenean edo sinatu zuenean bai. Momentu batean hori bertan bera geratuko zela, eta gero bestela izan da hori, Kataluniako auzia konpontzeko bai. Urrats nabarmenik ere ez da ikusten, Junkerasekin egon berri zara. Bai.
momenturen batean damutu zaizue edo ari zaizue damutzen Espainiako gobernuari ematea, ari zen ematea legealdi hontan hain babes estrategikoa? Ez, arrazoi batengatik, guk lehenengo momentutik esan genuelako zintzu ziren guk plantatzen genituen irakurketak eta usnarketak alako movimendu politiko taktiko bat egiteko, ez? Eta guk beti esan dugu gauza bat, batzuk esate dute ezker independentistak euskaldunak edo katalanak zati handi batean ere bai, dependentzia handia dute Madrileko gobernutaz eta beraz pelota nolabait ere estadun mailan jartzen dute, kontrakoa da. Kontrakoa da. Ez badute egiten, frogatuko dute Espainiar estaduan zein izan da gobernua, izan da ere koalizio gobernu bat, izan da ere aurrerakoia izan daitekeen gobernurik aurrerakoienak, ez dela kapaz gauzak aldatzeko. Eta orduan, frogatuko dena da nolabait ere agian hortik biderik ez dagola. Eta beraz euskalduna, katalana, galegoak, edo dena delakoak hartu beharko ditu gure erabakiak. Gu oso lasai gaude zentzu horretan. Oda, ez dugu gu galtzen alako gobernu batek alako birajeak egiten ditunean, berai galtze dute. Eta galtzen ari dira etengabean aukerak, eta etengabean galtzen duten aukera estrukturalenik handiena da, frogatzea gauzak bestera batetara egin daitekera Espainiar estaduan, ez? Espainiar estaduan ezin badaitezke egin Euskal estaduan egin beharko dugu. Feijo Alderdi Popularraren presidentetzara iristeak iruditzen zaizu ziklo politikoan aldaketaren bat ekar dezakela? Beitu, lehen umorearekin esan dizut hartzen ditugula gauza batzuk, ez? Entzun ditugu batzuei esaten Feijo galegoa denez, arazo nazionalaren inguruko sensibilidade berezia uki dezakela, ez? Rajoy ere galegoa zen, Franco ere galegoa zen. Eta holako zenbaitzu. Orduan oso arinez egindako irakurketak iruditzen zaizkigu, ez? Guk jendeari gauza bat esan nahi diogu eta da gauza bada ikusten dena eta beste gauza bada da barruan dagoena. Eta guk, bai PP-en egondako krisia eta bai UPN-en egondako krisia, lotzen dugu erregimenaren krisi batekin. 1978ko erregimena krisian dago, krisi larrian dago. Bueno, errege emeritua, exiliatua. Baina hori da, estetikoki, ero, bueno, gehien atentzioa deitzen duna, ez? Baina ekonomikoki, lurraldik uzpegitik, krisian dago. Orduan, elite espainiarretan badago eztabaida bat. Nola ateratzen gera krisi honetatik? Eta bi aukera daude. Edo bi aukera dituzte mai gainean. Bata da, irtenbide autoritario bat bultzatu behar da. Historian zehar askotan egin duten bezala, PP Vox, eta irtenbide autoritario izango da. Errepresioarekin, ilegalizazioarekin eta bar. Edo, agian, oraindik biziri dago bigarren aukera bat. Eta da, estatu paktuetara bueltatzea PSOE eta PP-ren artean. Ez? Eta hori da eztabaida PP-en, eta hori da eztabaida UPN-en. Eta nik uste dut horren inguruan guk hemen batzuk hori esan dute, ez? Galegoa izanik eta bar, eta haratago jundira batzuk, esan ez, bueno, PP-rekin, bosi gabe, aukerak egun goliratezkela, akordiak egiteko. Nik gauza bat esate jo jendeari ziurtasun osoz. Euskal Herria Bilduk ez du sekulan baiezkorik emango investidura batean PP-ko hautagai bat. Pablo Iglesiasek hainbatetan aipatu izan duen PSOE-ren ezkerretarako kokaturiko estatuko indarren bategite estrategiko bat beharrezkoagoa da Feijo bezalako figura bat agertzen denean PSOE-ri alik eta ezkerraren eusteko? Azkenean PSOE-k hartu behar duen erabakia da nun kokatu nahi duen bere burua. Eta azkenengo erabaki hauek kokatzen dute nolabait ere berriz ere regimenaren esparruan, eta bueno, hori da bere erabakia. Baina nik uste dut, PSOE-ren ezkerretara planteatu egin behar dena da, gehien bat ezker independentisten partetik, katalanak, euskaldunak, eta bar, eta baitare PSOE-nei ezkerrean egon daitezken indarrekin, bueno, aukera bat lan aman komunak egiteko. Ez, baina ez nuke esango bakarrik ezker independentista, baizik eta irtenbide autoritarioaren aurka gauden sektore guztiak, plantatu beharko genuke gutxieneko programa bat aurre egiteko erreakzioari. Pasaden ostiral iluntzean aurreikusia baino beranduxeago erdiatsi zen azkenean Eusko Legebiltzarrean hezkuntzako lege berrirako oinarrien akordioa, irakurketa baikorra egin du EH Bilduk horren inguruan, baina asko kezkatzen ditu hainbat gaietan testua ez ote den ambiguegia.
akordioa lortzeagatik ez dote den behar bezala fintzen. Eta besteak beste, hizkuntzaren alorrean dago horrekin kezka. Zer esango zeniek kezka hori dutenei? Nik lehenengo kontestuari erreparatuko nioke, ez? Zeren eta nire ustez importantea da kontestuari erreparatzea bi terminotan. Termino nazionaletan alde batetik, ez? Hemen hitz egiten dugu herri akordioaz, eta ia da herri akordioaren aldekoa garela, baina askotan astu egiten zaigu, eta gehien bat hezkuntza eztabaida honetan nabarmen ikusi dugu sektore batzuetan, nazio ikuspegiaren inguruko eztabaida hori ez dugu ongi finkatzen. Orain lortu dugun akordioa hiru probintzietarako akordio bat da. Bai? Baina Euskal Herria hori baino gehiago da. Euskal Herria zazpi lurraldez osaturiko herri bada, eta zentzu horretan estrategikoki hezkuntzak estrategikotasuna du besteak beste, hemen identitatea unitzez hitz egiten denean bigarren gauza bat hasten zaigulako askotan, eta da hemen arriskuan dagoen identitatea euskaldun identitatea da. Hori da arriskuan dagoena. Eta beraz, horren inguruan guretzat hezkuntza estrategikoa da. Hizkuntzaren inguruan argi dago gure ekarpena izan dela helburua finkatzea. Helburua zein da? Hezkuntza ziklotik ateratzen diren hiru probintzietan kasu honetan mutiko eta neskak eta ikasle guztiek euskaraz jakitea. Eta euskaraz jakitea perfil batekin, B2 perfilarekin, perfil altuarekin. Horretarako, argi dagoena da, hemen badagoela hizkuntza hegemoniko bat, erdera dena, eta hizkuntza disglosian kokatua dagoen bigarren hizkuntza bat dela, gurea, euskara. Eta beraz, egindako itunak bermatu behar du mundu guztia ziklo horretatik ateratzen denean hizkuntza biak manejatzen ditula eta agian edo espero den hirugarren bat ere egitea. Eta nik uste dut aukera historiko baten aurrean gaudela. Eta zentzu horretan uste dugu euskara izan behar dela nolabait ere ez bakarrik ardatz, baizik eta helburu hizkuntz itun honetan. Eta EH Bilduren baitan ze puntutarainoko ikuspegi kontrajarriak azaleratu ditu eskola publikoaren eta itunpekoen koabitazio horrek? Nik uste dut guk bere garaian aprobatu genuenean, kontuan hartu bada bigarren gauza bat, guk badarmazkigu bi urte honetaz hitz egiten. Bigarren gauza, EH Bildu izan zen lehena, trintxeratatik atera eta proposamen bat egin zuena. Zetik, hezkuntza herri honetan, bere garaian, berpizkunde berri batekin sortu zen, nazio ikuspegi batetik gure hezkuntza sistema bat antolatuz ikastolak, kasu honetan. Euskal Herri osoan. 1983an zatitu egin ginen. Eta seguraski, amets berdinak, helburu berdinak genituen jendeak, trintxera batean jarri ginen. Batzu toki batean, eta beste batzu bestean. Orain, konvergentziarako aukera bat planteatu du Euskal Herria Bilduk, eta ituna horri begira dago. Eta zentzu horretan uste dugu horrek sekulako aukera irekitzen diola, herri honi, kasu honetan hiru probintziei, baina nazio bokazioa duen filosofia bat edatzeko herri honetan. Eta gure artean, denetari dago, baina guk datorren larun batean, batzar nazionala egingo dugu, baina bere garaian egindako batzar nazionalean porcentaje oso altuarekin babestu genuen proposamena, ia 80%arekin, osea, esan nahi dut hori dela gure nolabaiteko egoera. Beste kontu asko ere bagenituen, baina denbora gabe geratu gara. Urtebete barru hasiko da hauteskunde zikloa Hego Euskal Herrian, udal eta foru hauteskundeekin. Ze puntutan dago EH Bildu bere hautagaitzak programak osatzeari dagokionez eta datorren ziklo horri begira urpegi berri asko espero behar ditugu? Ez dakit, egia da, oraindik guk, lehenengo lanetan gaudela, ez? Eta guk konfiantza batekin eta lasaitasun batekin begiratzen diogu ziklo elektoral honi, ez? Eta da, azkenengo hauteskunde guztietan, Hego Euskal Herrian, eta Ipar Euskal Herrian, Euskal Herriak bai, goruzko joera du. Eta nik gauza bat esaten diot jendeari, eta esaten dut apaltasunez. Euskal Herria Bilduk gora egingo du. Lurralde guztietan, berriz ere. Eta uste dugu hori horrela izango dela, bestea beste. Eta nun baiten boterea lortzeko adina bai? Erakunde lurralde mailako erakunde batean? Boterea disputatzeko aukeretan gaudela toki batean baino gehiagotan. Momentu honetan. Eta orduan zer egin behar dugu?
Engar duguna da, jendeari ziurtasunak eman. Oda, Euskal Herria Bilduk zer eskaintzen dio herri honi. Bueno, orain hezkuntzan itun bat egin dugu hiru herrialdetan. Baina zein da gure eskaintza materiala, gure programa materiala ziurtasunari dagokionez, nazioarteko politikari dagokionez, eredu sozioekonomikoari dagokionez, zaintza ereduari dagokionez, edo osasungintza ereduari dagokionez, edo alternatiba energetikoari dagokionez. Hori da mai gainean jarriko duguna. Eta horretarako jarriko dugunak dira kandidatoriko berenak. Nik uste dut guk zerbait potentea eta indartsua baldin badaukagu da herrietan ditugun gure alkate alkatesak eta zinegotziak eta bar. Eta begiratzen baldin baduzu Euskal Herrian daugon nolabaiteko esperientzia munizipalisteri, ba, zaintzaren inguruan vanguardistak diren herriak dira Usurbil bezalako herriak. Ez. Inklusio politiken inguruan abanguardian dagudena da dira Orereta bezalako, Errenteria bezalako herriak, ez? Eta orduan hor frogatzen da alternativa badagola eta hori Euskal Herria Bilduren eskutik dator. Arnaldo Tegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusi, eskerrik asko. Zuei mi esker. 9 pasatxo dira.